Kaixo, asteko adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, asteekonomia da. Urtarrilean, Euskal Ekonomiaren termometroa 9,3,3an kokatu zen. Abenduan baino 5,1 puntu gehiagoz, hazkunde biziko eremuan finkatuz. Bultzada barne eskarian oinarritu zen, inbertsioaren eta kontsumoaren gorakadari esker. Aldiz, kanpoko sektoreak ez zuen ia ekarpenik egin. Ekonomiaren martxa onarekin jarraituz, iaz 3.951 enpresa berri sortu ziren Euskadin. Aurreko urtean baino, 14,9 gehiago. Hau, datuak daudenetik izandako erregistrorik altuena da. Enpresa horiek eratzeko, 423 milioi eurotik gora jarri ziren. Azkenik, merkataritzako salmentak 1,3 igo ziren 2025ean. Ibilgailuak eta txikizkako merkataritza asko hasi ziren, baina handizkako merkataritzak atzera egin zuen. Hurrengora arte!